Zurekin Busturialdea gara lelopean Gernika-Lumoko EH Bilduk bere proposamenak aurkeztu ditu hauteskundetara begira. Jose Ramon Bilbao Buli, EH Bilduko Gernika-Lumoko alkategaiak gogor salatu du Eusko Abertzaleak EAJaren gobernu kudeaketa. Gobernatzie, udala gobernatzie. Udala gobernatzie ez da kalea garbitzea bakarrik, ez da lorak ipintzea bakarrik, ez da Gabonetako argizek gudarien estatuak, gargantuak edo erraldoiak erostie. Herri honek eskatzen dagoena da kulturarako plan adostu bat. Ez dago eskatzen besterik, plan adostua. Esan dut, ez da kanpo futbola, ez da rugby zelaia, ez da padel zelaia. Honek eskatzen dagoena da 17.000 biztanleko herri batek behar dago esan kirol instalakuntzak eta azpiegiturak adostea eta egitea. Hori da eskatzen dagoena. Herri honek ez dago eskatzen egun oso bat pasatzie, maiatzak, apirilak, 26an, egun oso bat pasatzie, lekuz, leku, sariak banatzen, bera, norbera bakarrik argazki baten agertzeko. Ez da hori eskatzen. Herri honek bere historiak eta bere memoriak eskatzen dabe irakurketa adostu bat, helburu bat, zer gogoratu, zertarako gogoratu eta zelan kontatu. Eta horretan be aldaketa etorri behar da. Azken finean, esan dodana, eredu bi, ez naiz luzatuko, eredu bi dauz, eredu populista. Eta eredu populistaren aurrean objetibotasuna. Eredu sektarioa. Eta eredu sektarioen artean, neure lagunak eta beste lagunen artean, danon parte hartzea eta danori begirune eta errespetu bardina. Elkarlana eta helburu komunak. Bukatzeko, herri honek eskatzen dauena da, herri proiektu adostu bat.